Horrelako gesto bat, eta listo. Eta bedin kanta. Eta ardi moztainak ere bertan izan dira? Bai, bertan izan dira, aurten Euskal Herri mailako ardi moztaien lehen txapelketa antolatuko dutelako, eta gaur bertan aurkezpen ofiziala egin dute, eta bertan izan gara ikusi nahi duzue? Ona hemen, ardi moztaien aurkezpena ikusi. Ibar, egunon? Egunon. Gogotsu zaudete Euskal Herriko lehen txapelketarako? Bai, oso gogotsu. Ez dakit, apurtxu bat kale jentiari, kaletar jentiari edo erakusteko, aparte gure ofizizua, eta, sektore oso bat okulatzian, Gaztea zaitugu, ardi moztaia zenbat urte dara matzazu? 2 urte bueltan ardi mozte, bai. Egia da hemen gizonezkoak bakarra zaudete, baina aipatu behar da txapelketan bertan emakumezkoek ere parte hartuko dutela. Bai, asko egoten die, isa gizona beste. Ardi mozaia zaitugu, ez dakit nik hemen eroso zauden behi artean. Ardien artean hobeto. Noiztik datorkizu afizio hau? Pues ja, 21 urte, ardi mozten. 21 urte eta Euskal Herriko txapelketa lehenengo aldiz parte hartu eta antolatu duzue. Bai, lehenengo txapelketa denez, mundurako sailkatzeko, orduan gogoekin. Zenolako lana izan da, ofizialtasuna lortzea, txapelketa lehen aldiz antolatzea, zer dago atzean? Lanpilo bat, bueltasko, eta, nik uste urratzak ondo emoten gozela, baina, pixkat mesua zabaltzen joan, babesliak topa, da horretarako atia zabalik itxi, Konbentzitu ikusentzuleak, zergaitik ikusi behar dugu, zergatik afizio hartu behar dugu ardi mozketa? Azken finean, hau profesionaltasun txapelketa bat da, orduan horrek inoiz ikusi ez duenarentzat espektakularra izango da. Ze abiadura, teknika eta manejo ardiekin nabarmen ikusten da, ez? Nire ez ezagutzatik zein da teknika edo zer egin behar da? Gu saiatzen gare ardisa aldan eta komoduen jartzen, gu bai aldan eta komoduen egoten, eta da teknika Noa Zelandatik datorrena, eta beti hori bilatzen dagoena ardisa aldan eta azkarren, da hobien mozten ardisan dako, da guretako bai posturak eta zeinuta. Nork irakatsi dizu edo nola egiten da hori? Lanien. Leike kursiok eta egoten die, baina hobeto ikasten den tokisa lanien da. Moztai egon batekin juntau, da aretik ikasi. Beti ikuioetan izkutatu eta ibili gara, orduan aurrera pauso bada jendea ezagutzeko nortzu garen eta zer egiten dugun. Eta ze publiko polita izan dugun gaur, elkarrizketa egiten ari ginen bitartar. Publiko txintxua behintzat. Hori bai? Nimu ez da besan. Hori zuko herriakoa da. Ez da musik. Ez dago musik, ez da? Bueno, ze diferentzia izan behar duen makinarekin moztu edo eskuz, ez? Eskuz, hartazioekin moztu eta gerria, moztailea beti postura honetan eta gerri hona behar dira. Teknika ere omen da zorrotza behar da izan, Hor, izaskun, gure taldeko ezagunen bat, aurpegi ezagunen bat ikusi dut, ezta? Aritzere bertan izan da, aurkezle lanetan, eta, pixkata auspoa ematen ez, gogoratuko dugu duela gutxi, lortu zutela, ofizialtasun hori ez, parte hartzeko, eta gaur aurkezpen egin dute, baina gogoratuko dugu, lehen txapelketa hori, Euskal Herri mailako ardi mozketa lehen edizio hori, Irailaren 27an izango dela, Abadiñoko probalekuan. Irailaren 27an. Eta Euskal Herrikoaren ostean, 2026an, Zelanda berrira joango dira, mundu mailako txapelketan parte hartzeko. Guk hor hartuko du parte. Gonbidatu gaituzte, galdetu dira, zuekin joan gaitezke, eta etorri guztiak, bi batzue guztiak gonbidatuta. Parte hartu behar dugu, baina gu ardi papelean, ezta? Guk daukagun melenarekin, Xabi? Edo internatzeko, aritzeko utziko ezkigu ardiak, filatzen balen magu. Ez da firatuko. Entrenamentua egin dezakegu, eta, munduko txapelketara nor daki, Prestatuko dugu zerbait. Eta garrantzitsua da ikustean nahiz eta hor emakumeak ez diren asko animatu gurekin hitz egitera, emakume askok ere parte hartzen dutela. Eta batez ere garrantzitsua iruditu zait, ardi mozte txapelketa honetan edo ekintza honetan, artile bilatzai edo
biltzailearen paper hori ere bai. Zaitortu digute beste herrialde batzuetan martillo guzti horiekin, aprobetxatu egiten dutela, erropak egiteko eta bar, eta hemen ez omen da askorik aprobetxatzen, beraz, hemendik ere deialdi bat. Hori da. Horretan igual hobeak izango gara. Bai, biltzen. Gainera, ikusi duzu, negua luzatuko omen da, marmota horrek filek esan omen du, apirilaren 17-raino, luzatuko omen da, beraz, artillo hori ondo torriko zaigu. Oso ongi, izasko moian, mil esker. Zuei. Mil esker. Gerarte. Eta aurrera jarraituko dugu musikarekin, asteburuan egon den musika ekitaldi handi